sartzen zarien gauza jakin batzutan edo proiektu batzutan, eta gero handi denbora batera zuek izaten zari igual zabaltzen dutenak ikastetxien, ezta? Jo, ez dakit, agenda 21 bat irten zanean, batzuk jantziko ziren horretan, eta gero junda hori zabaltzen ikastetxetan, ezta? Edo beste kontu batzuk. Esate baterak horregaz lortute. Hor, badeko zuen markalta protokolo txiki bat edo moduren bat hori bideratzeko esan nahi dut. Gaurko saio honen ondoren, zelan partekatuko duzuela zuen lankideekin? Hori jarrita egiteko, bueno, bailean behin, begoko da plataformako ez dakizen txokora, eta gero hori sistematizatu da zelan edo da, sistematizatuta dago, hori interesanti izan da. Hau da, bestela, egiten duzuen alegin hori gelditzen da persona baten, eta ez da horretarako, eta zentrua aprobetxatzeko horretaz, zen dugu, proiektua, bai? Eta horren bai zen alda interesanti, eta hasieran igual gehiago kostatzen da, baina gero behin ikasi eskero, eskertzeko foroak, espazioak izaten dire, ezagutza partekatzeko gune horrek, bai? Eta batzutan araututa goten da oso, eta bueno, aurkezpen txiki bat jarri behar da beti, tope ez dakizen bat horrealdekoa, eta hortik aparte aprobetxeko da klaustro eguna eta izatak, moduak topago akorbetu hori bideratzeko modu sistematikoan edo. Igual ez da guztiz egaz, igual gai eta gainera batzu hori esaten eta ekarri proposamenan zein nura ikusten dutzazu proiektu horri edo gai horri nun aplikatu lehike, hau da, purbe landuta. Ekarri bestiekin partekatu hori esateko. Ez bakarrik, super ondo gonzan, gustura. Bueno, hor formazio planaren inguruko idearik nagusiena, bai? Ikusi duzu, tita. Kontzeptuak argi gelditzen dire, situatzen zari, ez? Berez manejatzen duzu, ez? Orde, suposatzen dut ondo, ez? Bai? Bale, pasako gara horren lidergo kontuetara, bestelako formato bat jarri dut, ja hau estelako horren beste kontzeptu bera ezagutzen. Igual, intangibleagoa da. Besteak errezabak diren, ikusteko eta ikutzeko. Horren, bueno, bigarren atala beste modu batera planteatu dut, bai? Lidergoa zela landu hezkuntza zentroetan. Bueno, lidergo kontzeptu berabe askotan hitza berabe jakularrei gustatzen, hortik hasite. Jarri nahi duzuen berbien, hori zuen esku. Eta kontu da ulertzi horren azpitzik zer dago, bai? Eta ekarriko dut eta zelako ideia batzuk, larri garatu darik, formatua gaitik. Baina, bueno, bintzet, eukidizu esan eta osnartzeko modukoak izan daitezan, ez? Ikusi, 3 erronka nagusi planteatzen diren lidergo kontuetan bebai, eta hemen hezkuntza, kalitatea hezkuntza kontu honetan, arlo honetan hartzen ez, sistematizatze kontuetara goaz, hau da, ikusten duzu, lehenengo erronka bat izan alda, lidergoa definitu, aukeratutako estiloaren arabera. Zein lidergo estilo nahi dugu gure zentuan? Nahi, osnartu, jaso, proposatu. Etorriko da, etorri behar dana, tokatzen dara. Baina, zer da landu nahi duguna, bai? Gero, bigarren bat izango da, lidergo gaitasunak eta hauekin batera dihoazen portaera zehatza, neurgarriak identifikatu, ze, klaro, definizio batean, hau da nahi duguna hor, laino batean. Bai, horretara ze lan helduko gara, zer da konkretuki eskatzen jakuna. Da hori be, jakin beharko da, identifikatzen eta jasotzen, bai? Eta azkena izango da, ebaluazio sistema bat, edo neurketa sistema bat, jakiteko benetan gaitasun horre barneratu duguzan, landu duguzan, garatu duguzan, eta ze emaitze aldaketa ikusi diren. Ez dutez garatuko honek 3 arloak, baina bai emango dutzetez batez bere goizena inguruko pintzelada batzuk. Baina bai gure izan dut jarri bentsatzen izan aldan eskema bat lidergoan lantzen azten bazarien. Eta hori delako ganera horreraka marko horretan agertzen den eskema. Bai, eta autodiagnostiko pilotu horretan, ez da gogoratzen duzuen aurkeztu gendunean txostendura san pertsonen edo, irakasletez irakasleen kudaketaren barruen, agian, gutxien landuta agertzen zen elementu edo arloetariko bat. Hau da, lidergo ahalmena, ez da, nola zabaldu, nola bultzatu ikastetxeetan, ez da. Hori,
klabeak dago zelan ulertzen den hori aukenik esan dagoen guztiz. Eta bai zala puntu bat hor, utxune edo zeuek bez maila basuago batean balorazio bat emoterakoan garapen aldetik emon deutzazuen puntuazio minimoago bat, bai? Bai, benetan nik uste dut ondala bitxi egon nintzen zentru batzukin lanean, hezkuntza zentru batzukin lanean, eta esate ben hori, ze ilusio gitxi ban hezkuntza zentruetan ilusio gitxi dagoen ardura funtzioak hartzeko, ezta? Oso zelan esatearen, hola sobe esateko. Lidergo hitz egiten duguna zen da, lidergo zuzendaritzatan egiten da, edo kargu desberdinetan. Txarrituko dugu, hor dauk klabea. Eta hori da, ez? Eta ganera, zelako percepzioak dauzen, zelako emozioekin lotzen da, eta gero bizipenak horra goten dire, eta horren arabera ikasten dugu, eta hor bai bada kulturalki igual zozer landu beharra, ezta? Askotan, eta igual gauza batzuk zaindu beharra baitxe, bestelako jarrera bat egoteko horren inguruen, ez dakit ez. Baina bai da gai sakona nik uste, ze, klaro, teorikoki izan aldire zeintzuk diren, zaindu beharreko kontu behar, zerretik ez dugu nahi, holako kompromiso bat, zerretik ez dugu nahi holako funtzioetan sartu, ez? Zer da horren inguruen? Ez, klaro, sartuko gaur, horrein monografiko bat erako moten da, baina, behintzen hori ez. Ez genduko konponduko. Ez galera. Baina ez horrek badekola, horren inguruko percepzioak eta da, igual proiektu bat oso garrantzitsu eta interesante ikuste duzuen eta galdetzen jartzuen. Uste duzu gure zentro honetan sartu behar dela? Bai! Venga, nor joango da saioetara? Bai entzuti be oso gatsa da. Bai entzuti be. Bai entzuti be bai. Gatsa da. Gortik aurrean. Horrean zibiltzen gara, Horra, ia soizoa da, ia zer datorren, ia zelan karga datorren honegaz batera. Eta zer aldatzen da uste? Hori da bilur ez da. Baina hori bai lotzen dela asko motivazioagaz, ez da, ze benetan gauza baten sinesten dugunien edo, gure dugunien, jaiakuaen gogorra egin prozesu ebrabez, eta engein kez, alegin berezi batzuk, benetan horrek konpensatzen dagoela ulertzen badugu, kontu hori da, ez da, zeretik asko konpensatzen hor, ez da, horreka puntu hori falta da, ez? Hori zuentzat, Baina kontu hori da, eraldaketak personak egiten dugu zala. Eta personari barik ezin dela aldaketarik egin, eta ia zelan lortzen dugun gu pertsonak aktibo gotea eta helburu horretarantz bideratzea, ez da. Gero, gutxo esan dutena, horrek autopercepzioak norberaren buruarekiko eta hori zuzendaritza taldean parte hartzearen aldo ez, tutore izatea, arduradun izatea, koordinatzaile izatea, horren inguruko percepzio horrek baldintzatzen dabe gure portaera. Eta horri izan dut eta zonarketa hori eguan, zer egin beharko zenurete desberdin edo portaera aldetik. Bueno, hor jarri dut izendatu bakarrik, autore batzuk lidergo kontzeptu asko landu da benak, bai? Azkenien, una sartuko, 1001 definizio dauz, baina azkenien, danak, edo bitxi gora bera danak, ados jartzen ere lidergo empatikola zer ikusizek mugimenduarekin eta nola baiteko eragite prozesuarekin. Bueno, bitxen zorretan ados jarri dira, eta gitxik. Eta horretik, Robinsek esaten dauen, edo definitzen da lidergo hori, izen aldan nahiko orokorra edo oinarritzat hartu behinkena, helburuak lor daitezen talde batean dagoen eragiteko gaitasuna. Hor badau eragin lan bat. Eragin lan horrek esan nahi dut komunikazio prozesua asko landu eta zaindu beharko dela. Eta horretarako giro egokia sortu eta bar. Horrek ja berez kartzen duzu lan batzuk, lotuta. Eragina eta aldaketa lidergoarekin lotutako elementuak dira, garrantzi jartzen dugu hor. Eta honekin batera, beste autore batzuk igual, hori persuasioa lotzen dabe, interakzioa, talde lana, gero horren inguruen beste mile kontzeptu argitzen dire, oso lotuta danak, bai? Baina, oinarri zen hori hartuko dut, bale?
ikusi, hezkuntza zentroen lehen izan dozuena, baina hezkuntza zentro baten lidergoa zer da, norba edo zer, ez? Bueno, autore horren esanetan, lidergoaren personalizazioa galtzen da nolabait, bai? Osa, persona batera txikitutakoa. Ezaugarri karismatiko eta banakoena izatetik, talde erator daiteken funtzio bezala ikustera. Pasatzen dauden, talde liderra izan gara, bai, izan edo, erreferentziasko talde, kendu liderra izan nahi baduzuen, erreferentziasko taldea. Kontu jakin batzuk. Edo eragile izan, bai. Edo eragile, bai. Eta horretik bigarren paragrafo horretan agertzen den ideia ikusten duzue, nabarmenduta da lidergo partekatuaren eredua. Eta nik uste dut hezkuntza zentroetan horrek zentzuri egokia aldauela eta onartuagoa izan aldala. Baina kontuz, lidergo partekatu izatik ez dugu esan nahi dano onartean egin behar dugula eta erabeki behar duguna. Ze batzutan bihurtzen gara, hori, blokeatu egin gara. Funtzio desberdineko usalan gabe, eta hori respetatu beharko da, eta funtzio desberdinen arteko konfiantza harreman bat egon beharko da. Como lo ven? Adibidez, ikastetxe batean, edo hezkuntza zentro baten, irakasle bat, ez da bere gelako kontzeptua batuta, liderra be bai. Baina hori, irakasleek hori oso ardura. Bai, hori justo hori. Baina, gero esaten danean, lidergoa edo nor da liderra nire zentroan. Hori guk euskaliten betiuki horrela definitute, eta beste batzuk igual, batzutan kritikatu egin izan dabe ikuspegi, eta gurean esaten da, liderrak danok garela. Baina, karo, maila desberdinetan nahi dut esan, segunta ze funtzio, ze momentutan zagozan, egiten dozu, daukazu lidergo maila edo puntu handiagoa beste batzutan baino. Eta eginkizun desberdinik. Adibidez ni gau, nago hemen euskaliten izenean, nire funtzioa da, lidergoa lantzen ari naz, zentzu baten euskaliten misioa dana hori egiten duguzan ekintzetan edo eta zabaltzen diren mezuetan lantzen badot eta baita be baloreak lantzen dudazen enean. Gelditzen da un poquito así filosofiko, un poco así, baina apostoliko, baina edo esan da gurean euskaliten definituto baldeko balore batzuk direla kooperazioarena, kohesioarena eta koherentziarena. Hau da, nik ere hori kooperazioarena, hori lantaldean, edauzuek egin, hau gure da puntua, koherentziaz hitz egitea, hau da, beste izuk esaten dozun hauek zeurean begiro landu, ez da, hori kontuan euki edo adibidea jartzerak orduen. Karo, momentu honetan, ni lantzen ari naz lidergo puntu hori. Beste momentu batzutan, esaterako, proiektu hauentzako sailburuordeagaz eta biltzen garenean, goaz, ni gure zuzendari eta beste lankide bat. Momentu batzutan, klaro, zuzendariak hartu behar dugu lidergo paper hori gauza batzuk bultzatzeko. Beste batzutan, espaldin badago nik, edo nik baldin banago beste proiektu baten, non beste lankide bat dan proiektu horren liderra edo bultzatzaile edo eragilea, ni nagor parte hartzaile bezala, baina momentu horretan lidergoa berak eraman behar dau. Aurreraka proiektuan ni daroa, lankidea dekoaz, neukal bat eragile paper hori, baina beste batzutan, beste proiektu batzutan, momentu enten adibidez, nizan naizen, orain da beste lankide bat eki, ez da? Jaurlaritzarekin. Oin berak eraman behar du lidergo puntu hori proiektu horretan. Horregatik esaten dugu guk, lidergo hori danok euki aldogula. Liderrak danok izan algarela. Gero lidergoa landu behar da. Horre gero sartzen da lider naturala, landu alda lidergoa. Bai, naturalak begon aldire, segun zertarako. Baina beti natural horretan apoiatzen bardin bagara erre egiten duguz, eta hori gertatuko jatzue. Beti bardine egoz ez dakizera. Baina lidergoa zentzu baten edo bestean, ez landu alda. Bakotxeak badeko bere puntu hori zertan izan liderra. Eta behin, irakasle izatetik nola baiteko lidergo hori lantzen dozu, ze ikasle batzuentzat, eta segun ze etapatan, erreferentzi gutza dira irakaslea. Justo hori nik uste dut hori, gelan referente nagusia zariela, irakasle zarienok hori ez da zalantzan jartzen, eta nea, ojo, inok zalantzan jartziaz. Jalo. Odioz. Ordean, zan edo hori, barrenatuta dut ondo da. Kontu da, igual beste batera esan da nahi baduzue, gure eragin zirkuluegaz lotua dugu. Stephen Coveyren eragin zirkuluen teoria ezagutzen duzuen?
azken finen, labur esan da, esan nahi dagoena da, pertsona guztizek edeko gula kezka zirkulu bat, ez da, gaur gure ardurak eta zalantza eta beldur guztizek sartu aldoguz, bai? Esate baterako gure funtzioaren inguruen. Eta hor, gauza batzuk, sartzen dugu, eta hau ezinezkoa da, nire kezka nagusia da, nire arduratuna, hau honengan ez dabela sinesten, edo nire ardura nagusia da, administrazio publikoak ez dabela bitarteko hori jartzen honetarako, hau inoiz izango zen duen. Edo nire ardura da, ez da izan, bai? Hortik, gero aukeraketa bat egin da. Horretatik, ardura guztizetatik, zerrenda horretatik, aukeratu zeintzuk dauzen zure esku neurriren batin. Eta zeintzuk ez da zure esku inondik inora ez. Orduen, hor beste ariketa bat da, eta da esate, bale, beste batzuen izaera aldatzea, hori ez da nire esku. Ez da saiatu ez. Etxekoen, ez, Hori ez da gure esku, beste inor aldatzea. Aldatuko da berak gure badeo. Ni saiatu alnaz eragiten, hortik eta hemendik estrategia desberdinekin, baina berak hartuko da azkenera izan, bai? Orduen, horretan ez du jarriko nik nire indarra eta nire energia, baina beste gozatzuk bai egongo diren nire esku, beti, gitxienez, nire jarrera, nire portera hori beti egongo da nire esku. Horrek esan nahi dago, eragin zirkulua danok deko gule. Hori da gure erantzukizun zirkulu hori. Eta hor landu aldugu gure lidergoa. Eta orduen, gelan argi ikusten dugun moduen, gure zentruko beste eremu askotan eukiko dugu gure erantzukizun zirkulu bat. Eta bitxienez, landu beharko dugu gure portaderak, gure harremanak, gure komunikazio estiloa, eta bar. Gure zintzotasuna egoera batzukiko, eta orduen, lidergoaren kontzeptua egokitu dainako pertsona bakoitzari, nireak esan da modu desberdinetan, eginkizun desberdinekin, gero beste guzan da kanpora begiren nordan erreferente ofiziala, hori beste guzan da. Lanpostuagatik, arduradun mailagatik, organigraman edo anala. Baina bestela, barrura begire, eta nobeko gure erantzukizun eremua argi eta garbi, eta hori oso subjetiboa da, hori norberekin da behin irakurketa da. Batzuk askoz bezabala deke eta beste batzuk esto justo, hause, urto. Batzuk definitzen da, bezta, zuzendaritza taldea, gero emintegi buruak, proiektu buruak. Gaur hori izten da. Bai, esan nahi dut ez bakarrik, hori norberaren erantzukizunaren norarte entzen da. Eta hori belantzeko kontu bat izan da. Oin, beste gozat esango dutzuet. Batzutan gure filosofia izaten da, hau pasabiaten lakoan, baten ikastaro bat emoten, automotivazio ikastaro batean. Zinitzen ikastaro baten, departamentu oso baterako, ez dut esango zein. Eta lehenengo talderaz lanien hasi nintzen nien, ikusten dena jentia astoratute, urduri, atzea eta horrela eta zer gertatzen da? Jo, automotivazio ikastaro honetara derrigortut etorri garela. Azteko. Alegria. Eta, klaro, jentia gozan, azarre, sinatuen bierra, o beste, bueno. Eta, bueno, egizen da, talde gehienetan, jente gehiena, esan bala, bueno, txeka, jak hemen gauzen, aprobetxauko dugu, eta lanen espada etxien erabileko dugu, tainik, baina, bueno, ia, etekina atatzen lotzagun handik edo hemendik. Baina besteren bat, gelitxo esan ataskauta, azarre. Eta gogoratzen dut alako talde baten, bueno, Gonzala persona bat oso azarre, esatezten. Eske, zuk ez da oso ezagutzen administrazio publiko, oso sistema ankerra da. Betxu, lauterik behin dekogu legegintzaldi olaketa eta hau da beste politikoa gora eta bera zuzendarizek ez dien enteratzen ezagaz, bez, beti proiektu garrizek eskatzen, gero ez ikusteko, ez lantzeko. Gero, etorri binaz, Bilbotik Gasteizera egunero. Osea, hau, zo badakizu zer den hori? Gero, ja, soldatiek, bueno, utxe edo, hasi dugu zen mobitzen, baina soldatiek dugu hor geldi ez dakin noiztik. Oporrak be, gero eta itxia. Lankideekaz, beti berdinik azuek ezardan hori. Hasi zan, tra! Pentsan nuen, momento katarsis, ni izilik. Baina zarre, Da ez dago ezer gure esku. Da, alakon baten, esan otzon. Nire osasunera arriskutan jarriz, esan diet, osasun eta integridade fizikoa. Esan otzon, joan, hemendik ez? Alderk, hemendik. Hain txarragada dana benetan. Claro, zer errezadan izatea. Ni ez dut esan errezadanik. Baina benetan, dana txarto bada, ez badutzu inondik inora konpensatzen, deixotuko zara.
Geixotuko zara. Kalkulatzen dut ondino beste 20 urte gelitzen jatuzula, holan jarraitu baduzu, geixotuko zara, eta nik 25 urtien ziar enpresa eta erakunde desberdinetatik lanen, nik ikusi egiten da jentia zelan gaixotzen da, lanien. Ez da bromie. Orduen, esan dut zuen, eta orduen hasi zen, bueno, a ver, soldatiena... Ez da utxazo, claro. Kampo, da ben ikusi Ordutegiz ere, konpontzen gara. Oporrak be, bueno, barri hontzan moskosak eta horren izan, barriro be. Lankilekaz, batzuk aso zondo behar izan. Zuzendaritzen, ez da zertaz enteratzen, baina bake nizten gaitu. Hori be, ondo da. Bueno, total, eso hace mendik, ez da? Ondo, bai, bale, perfecto, erabaki bat hartu duzu, baina, erabaki bat hartu duzu. Ta hon identifikau zer dagoen zure esku. Zezuk esan duzu ez dagoela ezer zure esku, baina, zer da zure esku, zoze dago da. Talde ardura dut esan, Eta halako baten, konturatu esan, bueno, claro, bai, hau, nadezti, tangoa, temengoa, logikoena, sanoena, osasuntzuena, izango litzake gure energia horretan zentratzea. Gure esku dago esan gauzatan. Gure esku ez da zuen gauzatan zentratu ezkero eta hori administrazio publikoan oso nabarmen ikusten da. Hori, frustrau itxen gara, geixotu itxen gara. Gauzatzuk bai da dire gogorra, egoera batzuk egongo dire. Baina, ikusi horren aurrean, nik zer esan ado, zer egin edekoten edo ez. Eta bestela zentratu beste kontu batzutan. Ze egon, badauz, beti dauz. Ez? Horban ikusten duzuen? Beste aurken moduen beste irakasle batek Euskalitekoa da aurken izatzen dago. Baten holan apurtzeko, katarsis bat intzeko jenteari holan hasten zanean, egiten man hartzen man boligrafua dolako arkatza eta soltau egiten man. Hola, niru aldiz edo, ez eta galdetzen. Bueno, zer gertatu da? Zer gertatu da? Hau egin dudanean? Zezango zenkin? Zergatik jauzi da boligrafua? Newtonen legeagatik. Batzuk esaten dabe, zuk solta duzu, ezta? Toda ez da txuk, bueno, gravitatea batik. Orduan, esaten eban, horkenek zen dauena, eragina nundeko gu. Gravitatea aldatu alda? Egin aldogu horren kontra zozer? Zer egin behar dut ez jauzteko? Ondo agarra, ezta? Borizatu eban, bueno, bazuk egin eizu zure indarra jarri, kontrolatu edo eragina duzun horretan. Ez gravitatea aldatu gurien, ezta? Bueno, ikasle batek, master batekoak soltau duztan ez Afrikon. Bueno, igual aldatu da gravitate, esan, adiós. Hori gara nahi zengo da. Ondino ezagun hasi lanean nion. Gizun zalantzan jartzi hori da lehen dugu. Orduen, honek azkenean pertsonen kudeaketan kontzeptu zorako balizio da. Osagatzu bai sentitzen dugu gure esku dauzela, edo gero egun langile moduan zentruan zentzu gauza landua dugu zan, eta zentzuk ez, baina hori da, eragin zirkuloaren kontzeptu hori bintzen gogoan. Eta, bueno, gero ikusten duzu hor beste kontzeptu bat, lidergo kateen kontzeptu hori, hori be zentzu horretakoa. Ez da, ni trabandoentzat eta planetarako lider, azkenen loturak lortzea, taldean lan egitea bestera batera esan da, ez? Eta nik ere batzutan jardungo dutela, referente moduan edo momentu jakin batzutan, eta beste batzutan konfiantza jarriko dut beste figura batean. Eta zueri lagundu aldotxo asko eta guri behintzat Euskaliten horrela eragin izan duzku prozesu bidezkudeatzea, esaterako. Hor zelan, prozesu edo arlo arduradun, edo, bueno, eta historikoki be hezkuntza zentroetan eukidu zuen antolakuntza tradizionalatik, bizikloka eta parduradun, interniburu, gehin klaustroa, nik uste beti uki izan duzuela pizka bat lidergo partekatu hori, zentzu baten naiz da izen hori ez jarri. Baina tradizionalki horrela sortu izan dire, funtzionatu izan da hezkuntza zentroek, ezta? Gero implikazioa beste kontua da, ezta hor barruen implikazioarena. Baina prozesu bidezkudeatze horrek nik uste erraztu egiten dauela, lidergo hori nola landu be, ezta hori orain ni naiz referentzia edo eragile talde batean, gero beste bat da nire eragile, ez, no? Hori da, bai. Eta hori ikusten duzu, jarri dutzuek, justo hori ez jaten talde moduan funtzionatzen azten garen, edo prozesuen arabera, edo proiektu baten inguruan, edo garana dela, ez da gitxe ezagutzen duzuen eskema hori, niko ezaguna da, ezan edo urte batzuk ja badekoz, lakusirren eredu horrek. Eta, bueno, ikusten duzuek, tipifikatzen da taldeen portaera,
euren dutasun mailara edo heldu arte, zein izan alda lantaldeen evoluzioa, bai? Eta ikusten duzue, bost fasea agertzen dire, eta aldagai edo variable bi. Alde batetik, gaitasun maila izan alda, variable bat, hau da, gure zereginek gauzatzeko eta taldeak dituen ezaukideen naiz ahalmenak osatzen da bezanak, gure gaitasun teknikoak esan ginkez, eta gero motivazio maila, hori ja delikago. Motivazio kontuek, ez dira hain argizek horregatxik, ikusten baduzue, lerro urdin hori konstante batean gorantzoa. Zemat eta esperientzi gehiago, gauza gehiago dakigu, ezagutzen baina, areagotzen dugu, gaitasunak behobetzen doaz. Motivazioa beste kontu da. Hor ja gora berazko dauz eta persona garen modukoak. Segun eta. Orduen, egize da portaera tipiko bat taldeetan, izaten dela, hasierako fasea taldea sortu barri zedanien edo proiektu batera sartzen da zenien edo prozesu baten inguruko talde batean sartzen da zenien, zuzendaritza talde batera edo dano dala. Lehenengo fasea motivazio altu egoten dela, ilusioa da gauzak egiteko, aldatzeko, nire impronta hori izteko sozialan esatearen, ezta? Eta hori bai, akorbe galduta egiten gara, ezagutza aldetik, eskara situatzen helburua bezintzuk izan aldiren, ze espero aldan igandik, nik ze espero aldoten beste igandik, zer egin behar dudan, bereziki, eta egiten jakingo dudan edo ez. Bale, hor fase horretan liderraren lana izango da asko markatzea. Logaratzea lanak zeintzuk dire, eta nahi baduzuen eskutik eroatea. Liderran hor da, talde horretako referente nagusia. Jarri, nahi duzuen, bai? Eta hor bai, figura personalizatzen dutela, lidergoa figura jakin batean, bai? Gero, egokitze lan hori etxendan egin, taldeek aurrera antzitzen, eta bigarren fasea da insatisfakzioaren fasea, zergatik. Orden konturatzen garelako, ez dugu danok bardin ulertzen, ez da ikusten benetan zelan egin behar diren gauzak, zen normalien pentsetan dugu, nik badaritxela bestiek ez zantza. Gustatzen jago hori manejatzean. Eta ordean, desberdinek ikusten dabe, enfoke desberdinek, helburuepe desberdinek, eta honek eskatzen da barriro ajuste bat. Eta hor, barriro agertzen da lideraren figura nahiko nabarmena, barriro pertsonalizatuta, barriro berdefinitu helburuak, batzutan joko arau batzuk jarri beharra egoten dira, harremana eta dinamika regulatzeko, eta barriro enfokatzeko persona guztizek, helburu bererantz. Baina kostatzen da talde lan egitea. Ez badakigu hemendik urteten, blokeatzen da gara fase honetan gure esperientzia, talde lan egitekoaren esperientzia da, desastre. Ni barrirena beharrapatzen, onlako baten. Askotan etxeten da hori, fase horretan ataskau garelako eta ez dugulako jakin talde moduan edo gure referentziasko pertsonak ez da belako jakin talde hortik ataratzen. Bai? Eta hori ikasleekin gertatu behar, ez da? Batzutan blokeatzen dire, eta ez badutzago irten bidere bat eskaintzen moduren bat laguntzen hortik urteten, hau da taldean egiteko esperientzia, asko sobeto bakarrik, donde para. Orduen, horrekoarako implikatzeko, esperientziak asko kontatzen duzu entzun, eta egize da ardura dunepe zaitu behar garela jendeak alik eta gitxien sufritzea taldeetan aritzen direnien, ze, klaro, ez dela gero, edo horren pertsona zein dut behar dugu. Hirugarren fasea, ebazpena. Hor esan lehi gize ikusten hasten garela. Normalen hor alde produktibotik ikusi lerro urdine. Alde produktibotik beste dinamika batean sartu gara, menderatzen dugu hobeto gure lana. Lideraren funtzioa ez da izango nabarmena zentzu horretan, ez da lanaren jarraipena egin horren beste, bai harremanetan zentratuko da gehiago. Pertsonen arteko harremanak erregulatzen, gatazken kudeaketan, eta hor joko erauak zentzu horretan joan beharko dire. Tresnak eskaini, metodoak bilatu, taldea bera dinamizatu zentzu horretan. Situatzeari horregaz? Eta hola, lagundu gotzagu evoluzionatzen laugarren fasea. Laugarren fasea izan da produkzio fasea. Hau da, talde potentea. Oso ondo integratuta dagoena, oso ondo sinergia ematen den talde bat, bai?
Eta horretan ikusten duzu, harremanak beti okiko duz beran gora berak, bai aitea ikasi dugu alkarrekin lan egiten. Oinarrizko portaerak oso barneatuta dauz harremanen aldetik. Eta ordein ja oso enfokatuta gauz lana aurrera ataratzea eta ondo ataratzera. Bai? Honek esan nahi dau, badakizue, arazo emozionalak zozelan esatearen. Dauzenien, ez dugu lan ondo ataratzen. Kaos bat bihotzen, kaos emozionalak ez dugu izten eraginkor izaten, lanean egiten. Orduen, lanean eraginkor izateko alde emozionala landuta eta zainduta egon behar da. Horretaz kontu dut zinen, gorako ez da. Orduen, hori da lideraren lana eremu horretan. Eta gero ikusten duzu amaiera fase bat badagoela. Zer esan nahi dugu horrek? Horrek esan nahi dugu, batzuetan proiektu bukatzen dela, pena, zuzendaritza taldetik aurten behar duke pena. Hori eskotan esango zen duen, talde honetatik edo bestetik. Eta orduen, ikusten duzu zela dagoen erro bat berantz. Persona batzuk esaten dabe, baina galdutzat emoten dabe dinamikak, orduen esaten dabe, eta eraginkor produktibo izateari izten dutze. Hor barriro agertu beda liderraren figura askoz ben nabarmena. Ordu arte joan da jaizten txikiago aiten, bai? Eta hor batzutan erregulatu beharra goten da, taldea garriro inefiziente bihurtzen bada, sentipenak gaitxik edo dana alakoa gaitxik, barriro liderraren lan agertu behar. Hori, tipikoa izaten da jubilatzea da, osan persona batzuen gan ez da netan. Batzuk iniz baina energia gehiago ginen dabe ikusten da, atian jurbil. Baina beste batzuk esaten da, ja, total, txika, por lo que me queda. Dinozu, erretiratzeko dago zenean, bai ondino lanean. Bale, claro, lanean ondino. Niri lako handarkatu etan zaten, hemendik urtera banalez, dut, ja, bai, urtera ditzen dira. Gainontzeko sufritu behar da. Ez da, bai, iruazte izan bueno. Eta beste batzuk aldiz, azkenengo gure arte topera, ez? Bueno, hori da, desberdintasune. Hori gertatzen bada, talde moduan, maila jaizten bada, hori erregulatu behar ditzen. Beste batera esan da, eta hemen gain jarri leiken eskema hau. Bai, lehengo taula horren gainean jarri leike beste hau. Zer esan nahi dut? Ikusi, liderraren esparrua horiz agertzen da. Eta taldearen esparrua askatasun eremua grisez agertzen da. Orduen, lehenengo faseetan, edo taldeen heldutasun maila txikiz edanien, liderraren presentzia, lider pertsonala, persona, jakinak, handia izan beharko da, tokatzen jakelako lehen esan duguna, erregulatzea goetuak eta bat. Zenbat eta heldutasun gehiago erakutsi, taldeak jaten duten taldeko pertsonak, dire, klaro. Eta bakoitza ganera horizko homogeneo, bakoitza adoen ritmora doa. Liderraren estiloa aldatzen doa, eta egokitzen heldutasun maila hortara. Horregatik gero niri erakundeetan galdetzen duztien. A ber, baina nik esan bitzat 55 urteko lankide bateri ez dala sasoi zentzen, hori zaindu behar dela, eta taldetan gaiak landute karri behar da bela eta hau da beste. 55 urteko langile bateri, eta nire galderi da, ez patza susatzen eitzen dugu? Pero, eta tokau. Hemen zauz, pertsona horren erakusten da bene, dutasun maila txikize dela, zure estiloa da, askoz be, nabarmena gure baduzue. Gure baduzue kontrolitzea erabili kontrolitzea. Esan nahi dut, hurbiletik jarraitxo behar dutzago. Ez talako justoa bestientzat, horreki beran nahi dagoena etxen iztien. Askoz interesantak izango da, muturrera erran da egoerien, taldea zaintzie, pertsona jakin baten inguruen buelta-bueltak aibiltzi baino. Ulertzen duzu esan nahi duten? Bai, batzutan esaten duzte, jota, zeitzen duzu persona da benien taldien, lana blokeatzen dagoena, da beren jarrera ez dana bat egokizien, eta hau da beste. Bueno, hor, saiatu algara, ez da esan dugu gure lana eragite lana begada lan aurre batien. Horren, saiatu algara, estrategia desberdinekin, persona horregaz kompromiso batzutan egiten da, hau da beste. Bale, ez da modurik. Ja okurritzen beste zelanen. Bueno, orduen igual bidena da, bale, ja, onarte, honek diren minimoak, bai ala bai, bete beharrekoak bestela. Ondorezio batzuk kritiko dauz. Badarak pentsetaz nozuela, bai, ze ondorezio. Ez da erresa, baina tresnak eukin badeko zuez. Bueno, hori beste batera dutxiko,
Eta orduen, hor estrategiak jakin bat garatuko da, ze nik uste dut askoz interesantea dela, nire energia, por cierto, mugatua, taldean jartzea, ze horrek bai ateratzen da dela aurrera. Horrek bai badabe, bierdabe, babesa, elkartekoak eta laguntasuna. Daukeran, espadeko tanetarako, talde aukeratuko nuke. Eta, a ber, zemalo bat danak ez dira bardinek, ikasliek danak ez dira bardinek, lankideek danak ez dira bardinek. Batzuk ekarpenak alde batetik ingo da ez, beste batzuk bestetik. Eta batzukaz, elduriko gara, minimoen akordio batera. Gitxienez, hau bete beharko duzu, bai, ala bai. Da, igual, onartu beharra dau. Ez ezin dalako aldatu. Ez toztelako merezi horren beste alegin etxe zentzu horretan. Ez toz konpensatzen, emozionalki nabil esaten, sufrimentu maila dela eta ez dela. Arrando, igual, esku interesantia da, taldean jartzen energia, talde, ez duteleko gure taldean aldu. Hori ez dutena nahi. Bai, zertzu horretan nahi. Ulertzen dago eskema hori? Karo, taldea eta pertsonan heldutasun maila handiz edanien eskara hongo beranganien. Ez esaten da, arnazi lepura botatzen. Txigitzagu, konfiantza harrematen dira, eta txigitzagu beren espazioa. Eta hor garatzen da esan dugun lidergo personala, autonomia eta autogestiorako gaitasun hori. Argiteko zer dagoen beran erain zirkulan, zein dauden beran erantzu izuna, da, itxi. Eta hori talde osora zabaltzen bada, lidergoak partekatua izango da. Edonok, edozein momentuetan hartuko edo lider lana, edozein egoera regulatzeko, eta ez da bizen biherzetan persona bat. Bai, ulertzen da idea? Ez da utopia bat, Zautuko zen talde bat edo beste hola funtzionatzen dagoen edo ez? No saben, no contesta. Badauz, ez dut ez nipe askorik ezagutzen egitzi esateko, baina egon badauz. Baina egitzera lan askoen behar dela eta zainduen behar dela dinamika. Igual hau da pertsonek kudeaketako arlorik zailena zuen kasuan be, ezta? Erakunde guztietan, baina dinot administrazio publikoa, gauza batzuk eskumenak ez daki zentralizatuta, beste hau. Eta orduen, hor ikusi jarri dutzutena lidergo komunitatea, lidergo partekatua. Hori izan da gure azken helburua, baina egitera horretzea, esan dugun moduan edutasun bat eskatzen dauela. Orduen, transiziorako eredu moduan, lidergo eraldatzailearen eredua interesantea izan leheken. Zagutzen duzuen? Lidergo eraldatzailea. Bueno, ez larri enrollako. Orduela... Bai. Minutu ditzen. Bai, Iñakik ez daita horrela apur beguri sartzeko kaina sartzeko. Iñaki dauz puntual egin behar du. Bai, ez da bukatzen da. Ez bakarrik da hori, lidergo eraldatzailean ja identifikatzen diren estrategia batzuk eta portaera batzuk, landu lehik esanak, esan dugunaren lidergoaren definizioa eta gero esan dugun horrek zein portaeratan gauzatzen diren, hau izan alda, azteko abia puntu bat. Eta, kezekar, gu gabiz berbaitzen, lidergo partekatua, lidergo katea, hori horretara zelan nintzen gara. Hau izan alda, lidergo eraldatzailetik egiten da proposamen bat, portaeretan, hor azken zutabe nagusi horretan. Hau eukiko dozu, ez da Iñaki? Egunkazio eskola garriko dozu, ez da? Orduen, ez da helburu honetan zentratzen, baina hau, eskema bai guztabiatzen. Eta da, autore horrek, batzen nolan informazioa bilatzen eta autore horrek Medina eta Gomezek plantea duen eskema hau, tal cual sartu dut hor, bale? Da ikusten dozu, esaten da, hezkuntza zentroetan zuzendaritzaren edo zuzendaritza talderen eraginkortasuna lortzeko horrek hiru eremuak ikusten dugu landu beharrekoak. Alde batetik kudeaketa kontuek, eta ez bakarrik zuzendaritza taldeetan. Azkenean langile bat dutzaile, gero eta gisa eskatzen dagoz kudeaketa kontuek lantzea eta menperatzi, ez da? Gure mailan, baina ikusi, alde batetik kudeaketa kontuek beste muturrien edo beste aldien kontu teknikoak eta hor bai zertitzen garela gaituagoak normalien, hezkuntza proiektua bera, zelan gauzatu eta horretan eduki pedagogikoetan eta bar, hor normalien eroso hau sentitzen gara. Eta gero, erdizen dagoen izaten dana erronka arlo hori. Eta da, pertsonen arteko
harremanak zelan landu da zaindu. Eta honek be proposatzen dugu lidergo eraldatzaile hori, bueno, eredu interesante moduan, behitzet hortik abiatzen. Bai, zan hori, behitzet ez duzu esagutzen, hor dauela. Eta orduen, han komenta dugu, eta da hori ez, lidergoan badagoela alde tekniko bat, baina benetan, lider egiten gaituna, eta bereizten gaituna beste funtzio batzuetatik hau da, arduradun izatea ez da lider izatea. Gestori izatea ez da lider izatea. Zena, zara kanera lider, baina ez da gauza bera. Beste gaitasun batzuetaz ari gara. Normalien gestori izateko, gaitasun teknikoak nagusitzen dire. Lider izateko, gaitasun emozionalak dire pisu gehien dekenak. Eta horrek bereizten gaitu beste batzuen handi. Hori da benetan erabaki da, gaitasun emozionalak lantzea. Eta zeintzuk diren gaitasun emozionalak? Bueno, nik lidergo ikastarotan ariketa hori askotan egiten dut, baina transmitidu behardasuna, segurtasuna bada, konfiantza bada, komunikatzaile ona, besteenganako empatia, guzti hori mundu emozionala da. Eta horrek bereizten gaitu beste batzuen gandik. Bestela Peterren printzipioan jausten gara, saltzen duzu Peterren printzipioan. Bueno, justo igual hezkuntza publikoan ez da holan tal cual gertatuko, baina esaten da, Peterren printzipioak esaten da, promozionatzen dugu zela, berrinek, langileek, lanien, posturik postu, euren inkompetentzia mailara heldu arte, gero horrezten dugu. Ez dugu azterketa bat egiten, gaitasunen azterketa bat egiten, analizi bat egiten, hau egokia da, lider izateko gaitasunek oso desberdinak dire tekniko on bat izateko gaitasunetatik, irakasle on bat izateko, langile on bat izateko gaitasunetatik, azkenean talde aktibatu behar duzu, talde egin behar daulan, tanik hori koordinatu, bultzatu, beste goza batzuk dire. Ez badugu hori zentzen, egin duguna saritu tekniko ona, arduradun modu jarriko dut. Arduradun moduan, ez teko garatu eta gaitasun horrek orduen, lan horian. Ez? Hori gertatu da. Orden, ikasi nahitike lider izaten? Bai. Baina, esaten da ez dela, ez? Bai, gezi alda. Kontu da, baloratu behar dugula zepotuta gainean, konpensatzen jakun bai. Batzutan forzatzen dugu gure lankideak estilo batera ditzen. Eta beren joera naturala arantz bada, eta nik gure dut estilo hau betetzea, beren bidea oso luzie da onaldu arte. Sufrimentu maila altu da, berantzak eta beran lankideentzat. Da igual ez da figurarik interesgarrizena. Hemendik hurbil dagoen batan bat, gonbidatzea, funtzio horretarako askoz da interesantea izan da. Horrek azpitxik badeko kontu asko, baina bintzeti idea moduen, ikasi dana ikasi alda. Oin, konpensatzen da, alegina, hori da kontu. Eta gainera batak izue, asko segonetu dela, dekogun talentu bat garatzie, areagontzie, erdi maila edo erdi purdiko maila batera heltzea baino, horren beste ez dugu menteratzen talenturik batean. Bueno, hortik du asunta. Guzti honetan batez berabakierra jarrera personala da. Ze puntuta araño gauzen prestat egiteko, bai horretaz hitz egin dugu. Así que hori izan dut ez referentzia asko gaitasun batzuk golan oso orokorrak, bai ikusteko emozioekin guztiz lotute dauzela. Eta, azkenien lider lanak itxen duzu esona lana dala konektatzeko estrategiak bilatu, labor esan da. Eta punto. Hortik aurrera ja, atik zabaldu iten, da horrarte. Eta gero honen askotan begertatzen dugulako, askotan kejatzen gara irakasleok eta ostra, kontu pedagogikoetan barik, hasi gara hoi kudaketa kontuetan azarratu iten. Bueno, mendeko zuen antzune. Egiten duguna maitetzen ikasten dagoen indar, sormen eta greina aurkitzea da kontue. Berez, maitatzen dugula egiten ez gauden arren. Guk zentzua bilatzea da, eitzen dugu, norberista aukeratzea. Jo, hau gustatzen, paso. Nik enaben honetarako ikasi, hori zen batetan zan duzuen. Ez da hori. Honek dire erronka barrizek, bueno, igual maitatzen ikasi beharko dut, zentzua bilatu beharko dut, eta era hortara askoz berreza bada dana, motivazioa pizten da. Badakizu motivazioa beti pizten dala barrutik. Ez egon inguru hori txaroten, zu motibatzea. Barrutik sortzen da.
Y aquí lo dejo, Ematen du beste, ezta? Vale. Bueno, ez da